Gaurkoan, lehenengo mailako ekuazioak zer diren eta nola ebazten diren ikasiko dugu. Ekuazioak letren balio batzuekin bakarrik betetzen den adierazpen algebraikoen arteko berdintza bat da. Adibidez, 3x gehi 2 berdin x gehi 4 ekuazio bat dela esango genuke. Izan ere, x berdin bat denean bakarrik betetzen da berdintza hau. Hau frogatzeko, ekuazioko isaren lekuan emandako bat hau ordezkatuko genuke. Honela geldituko litzaiguke. 3 bider bat gehi 2 berdin bat gehi 4. Berdintzaren ezkerraldean 3 bider bat 3 gehi 2 5 lortuko genuke eta berdintzaren eskuinaldean bat gehi 4 5. Ekuazio batean berdintzaren bi aldeetara dauden adierazpenei atalak deitzen zaie. Atal hauek osatzen dituzten batugai bakoitzari gaiak deitzen zaie. Ezezagunak letra bidez adierazten dira. Kasu honetan isa erabili da, baina edozein letra erabil daiteke ezezagunak adierazteko. Ekuazioaren soluzioak berdintza betetzeko ezezagunaren balioa kalkulatzea izango da. Ekuazio bat lehenengo mailakoa izateko, ekuazioa osatzen duten monomiorik handiena, hau da, maila altuena duena, lehenengo mailakoa izango da. Oraintxe ikusi berri dugun ekuazio hau lehenengo mailakoa izango da, bere bi monomio handienak edo maila altuena dutenak lehenengo mailakoak direlako. Ekuazioen ebazpen prozedurak azaltzeko 3 ekuazio mota bereiziko ditugu. Batetik, ekuazio sinpleak ditugu. Ekuazio sinpleetan ez ditugu ez parentesiak, ez da zatikiak ere hauetan aurkituko. Adibidez, 8x ken 4 gehi x berdin 5, ekuazio sinple bat izango da. Parentesiak dituzten ekuazioak, ekuazioan zehar parentesiak dituzten ekuazioak izango dira. Adibidez, 2 bider parentesi artean 3x ken 1, ken 5x berdin, 5 ken parentesi artean, 3x gehi 11. Azkenik, izendatzaileak dituzten ekuazioetan, ekuazioan zehar zatikiren bat aurkituko genuke. Adibidez, 4 ken 2x zati 3 berdin, x gehi 2 zati 3. Jarraian, ekuazio mota hauetako bakoitza ebazteko ze pauso edo prozedura jarraitu behar dugun ikasiko dugu. Ekuazio sinpleen ebazpen prozedura zein den ikasteko, honako adibide hau garatuko dugu. 8x ken 4 gehi x berdin 5. Ekuazio sinpleen ebazpenetan honako pauso hauek jarraituko ditugu hauek ebazteko. Lehenik, berdintzaren alde bakoitzean eragiketak egingo ditugu. Gogoratu, antzeko monomioen arteko batuketak eta kenketak soilik egin daitezkeela. Monomioen arteko eragiketak nola egiten ziren gogora ekarri nahiko bazenu, kanalean eskuragarri daukazu monomioak bat bideoa. Gure adibidean, berdintzaren ezkerraldean 8x ken 4 gehi x daukagu. Kasu honetan, antzekoak diren monomioak 8x eta x izango dira. Gogoratu antzeko monomioak izateko letrazko zati berdina izan behar dutela. Horregatik, bi hauen arteko eraiketa egingo dugu. Hau da, 8x gehi x, 9x. -4 eragin ezin dugunez dagoen moduan utziko dugu, eta berdintzaren eskuinaldean 5 bakarri daukagunez, 5 dagoen moduan adieraziko genuke. Bigarren pausoan, gai askeak berdintzaren alde batera pasa eta ezezagunak beste aldera pasa beharko ditugu. Orain kalkulatu berri dugun ekuazio berri honetan, berdintzaren ezkerraldean 9x ezezaguna daukagu, berdintzaren ezkerraldean mantenduko duguna, eta gai askeak berdintzaren eskuinaldean adieraziko ditugu. Baina kontuz, gaiak berdintzaren alde batetik bestera mugitu ahal izateko, hauek alde batean egiten dutenaren aurkako eraiketa egin beharko dugu beste aldean. Kasu honetan, -4 beste aldera pasatzerako orduan, hemen kenketa burutzen ari denez, positibo bihurtuko dugu beste aldean. Hirugarren pausoan, berdintzaren alde bakoitzean eraiketak egin beharko ditugu
lehenengo pausoan egin dugun moduan. Kasu honetan, berdintzaren ezkerraldean ezin dugu eragiketarik egin, beraz, 9x dagoen moduan kopiatuko genuke, eta berdintzaren eskuinaldean 5 gehi 4, 9 dela adieraziko genuke. Laugarren pausoan, ez ezaguna bakarrik utziko dugu. Ixa, gure adibidean, bakarrik utzi beharko dugu. 9 eta ixaren artean biderketa dagoela dakigu. Horregatik, 9 beste aldera pasatzerako orduan, zatiketa bihurtuko genuke. 9 zati 9, 1. Ekuazio honen ebazpena, x berdin bat dela kalkulatu dugu. Horrek esan nahi du, xaren balioa bat denean berdintza hau betetzen dela. Horregatik, gure azken pausoa emaitza konprobatzea izango da. Horretarako, hasierako ekuazioan ez ezaguna, kasu honetan ixa daukagun lekutan, emaitzean lortutako zenbakia ordezkatuko dugu. 8 bider bat, ken 4 gehi bat, berdin 5. Orain berdintzaren alde bakoitzeko eraiketak egingo ditugu. 8 bider bat, 8, ken 4, 4 gehi bat, 5. Eta berdintzaren eskuinaldean 5 daukagu. Berdintzaren bi aldeetan lortutako zenbakia berdina denez, ebazpena zuzena dela esango dugu. Emaitza konprobatzean, berdintzaren eskuinaldean da ezkerraldean lortutako emaitzak desberdinak direnean, ebazpena okerra dela esango genuke. Parentesiak dituzten ekuazioen ebazpena nola egiten den ikasteko, honako adibide hau erabiliko dugu. 2 bider, parentesi artean, 3x ken bat, ken 5 x berdin 5 ken, eta parentesi artean 3x gehi 11. Parentesiak dituzten ekuazioen ebazpenetan honako pauso hauek jarraituko ditugu. Lehenik, parentesiak kentzeko beharrezko eraiketak egingo ditugu. Gure adibidean, 2 bider eta parentesi artean 3x ken bat eragin beharko dugu. Horretarako, parentesi aurretik daukagun zenbakia, parentesi barruko batugai bakoitzarekin bidertu beharko dugu. 2 bider 3x, 6x. Eta 2 bider minus bat, minus 2. Ken 5x dagoen moduan adieraziko genuke. Berdintzaren eskuinaldean 5 ere mantenduko dugu, eta parentesi hau kendu ahal izateko, parentesiak aurretik duen negatibo hau zeinua kontutan hartu beharko dugu. Izan ere, parentesi baten aurretik negatibo bat daukagunean eta parentesi hau kendu nahi badugu, parentesi barruan dagoen gai bakoitzaren zeinua aldatu behar dugu. Adibide honetan, 3x parentesi barruan positiboa denez, parentesiak kentzean negatibo bihurtzen dugu. 11 ere parentesi barruan positiboa da, beraz, parentesiak kentzerako orduan, negatibo bihurtzen dugu. Bigarren pausoan, berdintzaren alde bakoitzean eraiketak egin behar ditugu. Aurretik ikusi dugun adibidean esan dugun moduan, antzeko monomioen arteko batuketak eta kenketak soilik egin daitezke. Gure adibidean, berdintzaren ezkerraldean antzekoak diren monomioak 6x eta minus 5x dira. Hauek eraginda 6x, ken 5x, x lortuko genuke. Minus 2 dagoen moduan utziko dugu. Eta berdintzaren eskuinaldean, antzekoak diren monomioak 5 eta minus 11 dira. Hauen arteko eraiketatik, 5 ken 11 egitetik, minus 6 lortuko genuke. Eta minus 3 ixa dagoen moduan kopiatuko dugu. Hirugarren pausoan, gai askeak berdintzaren alde batera pasako ditugu eta ez ezagunak beste aldera. Adibide honetan, ez ezagunak berdintzaren ezkerraldera ekarri ditugu eta gai askeak berdintzaren eskuinaldera. Gogoratu, gaiak alde batetik bestera pasatzerako orduan, aurkako eraiketa adirazi beharko dugula. Beraz, ixa ezkerraldean mantendu dugu. Eta minus 3 ixa berdintzaren ezkerraldera ekarri ahal izateko, aurkako zeinuarekin adirazi dugu. Hau da, positibo bihurtu dugu. Minus 6 berdintzaren eskuinaldean mantendu dugu. Baina, minus 2 berdintzaren eskuinaldera ekartzerako orduan, positibo bihurtu dugu. Laugarren pausoan, berdintzaren alde bakoitzean eraiketak egin beharko ditugu. X gehi 3x, 4x, eta minus 6 gehi 2, minus 4. Bosgarren pausoan, aldagaia bakarrik utziko dugu. 4x, 4 biderrekisen berdina da.
Beraz, laua berdintzaren beste aldera pasa ahal izateko, aurkako eraiketa egiten adieraziko dugu. Hau da, zatitzen. -lau, zati lau, -1. Hau da, gure ekuazionen ebazpena x berdin -1 izango da. Azken pausoan, emaitza konprobatu beharko dugu. Horretarako, ez ezagunaren lekuan lortutako emaitza ordezkatu beharko dugu. Eta ondoren, berdintzaren alde bakoitzean eraiketak egin. Kasu honetan, horrela geldituko litzaiguke. Ixaren ordez, -1 adierazi baitugu. Jarraian, parentesi barruko eraiketak egin ditugu. Eta azkenik, berdintzaren alde bakoitzean daukagun eraiketa egin dugu. 2 bider -lau, -8, gehi 5, -3. Eta berdintzaren eskuinaldean, 5 ken gehi 8, hau da, 5 ken 8, -3. Berdintzaren bi aldetan lortutako emaitzak berdinak direnez, ebazpena zuzena dela esango genuke. Izendatzaileak dituzten ekuazioak nola ebazten diren ikasteko, lehenengo mailako ekuazioei dagokien bigarren zatia edo bideoa ikusi beharko duzu. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.